pixka gogoratzearen gogoratuko zeate lehen urte amaieran Eusko Jaurlaritzak, orduan itzen goet kasu honetan barkatu ez Euskal Jendarteak, baizik eta erkidegoan egintzan inkesta baten inguruan, gai honen inguruan, presoak eta ieslariaren zuzen ere, horren zuten prospekzio soziologikoen bulegoak, eta galdera batzuk ekarri ditut, batez ere ikusteko, ez nola dagoen Euskal gizartea. Galdera horietako bat zan, zein uste duzu dela momentu honetan, bake prozesuan, aurrera egin dezan oztopo nagusia, bake prozesuak aurrera egin dezan. Eta 128 izaten zuen alderdi politikoak gai ez izatea adostasun nahikora iristeko. Eta beste 128ak Espainiako gobernuak aurrera pausorik ez ematea presoen egoeran. Bai, hau da, badaukagu hemen 174 bat gutxi gora bera gauza berdinak esan, ez hau da, alderdien eta erakundeen arazoa dela. Hor ere, arazo nagusien artean noski agertzen ziren lan merkatua eta arazo ekonomikoak, berdina direla, eta hirugarrena gora egin du kezka, Euskal Jendartearen kezka. Ez askotan herria da, lehen esan dute, saretik, ez dela notatzen gero igual mobilizazio erregularretan, baina gero bada kezka bat, bai, bintzat galdetzen denean. Eta gero beste galdera sorta batzuk, zenbaitzak ikaragarriak dut zaizkit, eta orduan esaten zuen, argitu gabe dauden atentatu eta giza eskubideen urraketa guztiak argitu behar dira, edonork eragin dituela ere. Hor daukagu oso ados eta nahiko ados, batera jarriko ditut, 180 esaten zuen. Horrekin oso ados dagoela edo ados, nahiko ados. Hurrengoa, biktima guztiekin egin behar da justizia. Baietak sortutakoekin, baita polizia indarkeriak sortutakoekin ere. Hemen ere, ados 182. Paro teknikoa bezala, ez da, ia guztiek. Gero, etak aitortu egin behar du biktimei sortutako minaren injustizia, hor 182, eta ez da egon behar, ez garaiturik, ez garailerik. Oso garrantzitsua, iritzen zaidana, 185 ere. Zergatik ekarri eta hau, ikusteko hemen arazoa ez dokala gizarteak. Gizartea ados dago. Orduan, hori esanguratsua da, batez ere arazoak bilatzerako gamainun daude arazoak. Eta desde luego ez dago Euskal gizartean, eta are gutxiago Euskal gizartearen iritzi publiko edo publikatuan. Hor beste bat, uste dezu Eusko Jaurlaritzak parte hartu beharko lukeela etaren armagabetze prozesuan? Baietz 189. Esanguratsua da. Egungo egoeran, Espainiako gobernuak legearen barruan etako presoen reinserzioa arraztu beharko luke, baietz 181. Eta azkenik, ados zaude Gernikako estatutuak aurre ikusten duen bezala, espetxe eskumena transferitzearekin, ados 175. Orduan, hemen arazoa zein da. Espainiaz gain, gobernuen blokeoaz gain. Batez ere, hau hemendikan egin behar dugulako, eta duan, komenigarria da hemen identifikatzea ez zeintzu diren behitzak, arazak asko daude ez, baina, ardatza batzuk jartzea arazo nagusienak identifikatzeko. Horregatik hor, Euskal gizartea, gainera honek erantzuten dena ez dagoela zatitua, ez bakarrik iritzi inguruan, baizik eta gero ere pixkat eskatuko dut, ikutuko dut gai hau, ez dago ere zatituta beste gizarte batzuetan eman den, konparatuta gizarte, gatazka bortitzak eman diren gizarte horiek pairatu duten zatiketa ere hemen ez dago.